Kaixo, Mikel Iriarte naiz, Josemiel sareetan, eta nire aurkezpen bideoa kotxean egiten dut, askotan bideoak bertan egiten ditudalako. Gidatzen ideia asko eukitzen ditut eta batzuetan parkatu eta besterik gabe grabatu egiten ditut. Nire ejekuzioak horrela dira. Izan ere nire estiloa umorearen ejekuzioa da. Txiste txarrak bota eta umore ona akatzea. Ikusiko gara sareetan, sortu euskeraz. Kaixo, Magi nahi izan den TikToka abildua Lady Mari Mozta. Aurkinazak ez ere bai beste sare sozialetan, Twitterren edo Instagramen. Eta hortaz gain eginlakeko aurkezlea naiz, kabala saiokoa. Ez dakit defentuko nukeen neure burua TikToker gisa, baina, bueno, TikToken igotzen duan askotan dira eteri interesatzen gauzak, baina euskara ekarriak, zeretan nik uste dut euskaraz eukitzea edozein edukin mota oso garrantzizkoa dela. Esango nuke nik 3 gai jorratzen dituela TikToken, bat dela euskera, bestea da moda eta azkena da umorea. Beraz, mila esker eta animatu zuek ere. Kaixo, Jokin Pedroño naiz eta sareetan kafearen semea izena erabiltzen dut. Egia esan, ez dakit zer nolako eduki sortzen dudan, baina bueno, nik uste burutik pasatzen zaiten guztia botatze detela, eta gero akaso aukeratuko dut. Apa, kotxe bat. Etxian, kalean, lantokian, eta ez lanian, grabatzen dut, eta... Hoi bai, beti? Euskaraz. Gure hizkuntzak edozertako balio dulako, baita ere, bueno, edukiak sortzeko. Kristone hurria itxera nahi du? Bueno, kristona. Beti, exageratzen, piztiz naiz eta. Apa, ni elemelos naiz, eta TikToken bideoak ite ditut. Hauxe da nire TikTokeko kontua. Baina gainontzeko sareetan ere aurki nazakezue, abildua elemelon zube bezala. Twitterren eta Instagramen bilatze baia zue, TikTokeko izen igualakin. Hortxe nago. Nik esango nuke nire konturak gehien igotzeten edukia humorezko edukia dela, humorezko bideoak taula, eta ere bai, hainbat telesai komentatzen. Irabazi arte komentatzen. Konkiz komentatzen. Guazeniko azken atala komentatzen. Oentxe Erasmusen dago Norvegian, beraz, noiz behinkai bai, egotzitut Norvegian inguruko gauzak, kolabitxikeriak, eta bar. Esan bezala Erasmusen dago Norvegian, hau da nire karrerako azken urtia, bale, ja karrera bukatzet, bai ez du ematen, baina 22 urtein behar ditut, bale. Nire bideoak euskeraz dira, segun honi euskalduna naiz, eta nire egunerokotasunean euskeraz bizinez, beraz basareetan ere. Eduki euskeraz kontsumitzia gustatzen zait, beraz beste batzuia, bai. Orduan zatik ezin euskeraz. Zuen ere gauza behaite animatzei zuet. Aio... Kaixo, nieneko naiz, ekintekin izen erabiltzen dut zarean. Normalean Twitch eta YouTubeen nago, baina Instagram eta TikToken ere biltzen naiz. Instagram eta TikToken bereziki behiratzen egoten naiz, egia esan. Lagunak dauzkator gauzak egiten, eta orduan zer egiten duten, eta horrela ikusten dut. Eta interesgarri irutitzean eduki mota bat topatu nun, ziala galderak. Eta hori, jendeak egiten, TikToken jendeak egiten ditu galderak, eta erantzuten diete galderei, ez, beste batzuk. Eta orduan, okurritu zitzean horrelako zerbait egitea euskeraz. Eta nire eduki gehiena TikTokekoa horrela, galderak egite ditut eta jendeak erantzuten ditu, edo bertsolaritza gustoko dutenez baita ere puntuak jartzen ditut, eta jendeak puntuei erantzuten die. Eta horrelako edukia egiten normalean. Así que hori. Iepa gaixo, ni Julen Portillo naiz, 27 urte dazkaz, zarauztarra naiz, eta TikToken eta Instagramen abildua Julenpo edo abildua Julen Portillo bezala aurkitzea gazuen nahi. Nik TikToken gehien bat edukia euskera zitet, Instagram ero baina gehien bat TikToken itet. Eta hasi nintzen konfinamendu garaian, ze azkenean euskeraz edukia ez daiten, eta nire hizkuntza egunerokotasunean euskera da, nire inguruan, nire familian, eta zeba ez, edukia euskeraz sortzia. Hemendikan animatzei zuet, edukia sortzea, edukia konsumitzea, eta nahi zuen eduki mota itea, baina euskeraz izatea balimadaka, baitu. Areo beto. Nire edukia umore edukia da, hasi nintzen konfinamendu garaian, baina lehen nuotik 6 urte atzea da, YouTubeen reggaetoi kantan parodiak iten dituen euskeraz, eta bueno, pizkanaka hor hasi nintzen,
Eta, bueno, besteak beste Twitche bai probatuet, naiz engantzatu Twitchea, baina, bueno, TikToken hor nabil jotake, eta espero ez zure ere bai, laizter hortan hastia. Aio! Kaixo kuadria, zer moduz zaudete? Ni Iruinen naiz, baina sarean Arkakuso ez izenarekin ibiltzen naiz euskaraz edukia sortzen, plataforma ezberdinetan, hau da, sare sozial ezberdinetan aurkituko nauzue, izan Twitterren, izan Twitchen, izan Instagramen eta izan TikToken eta beste guztietan ere. Bai, Arkakuso. Arkuso ez, Arkakuso. Bueno, eta kasu honetan TikToken ni oso aktibo zoanago ere, asko gustatzen zait eduki ezberdinak kontsumitzea, eta baita sortzeare. Baina kasu honetan nik sortzen dudana da gehien bat plataforma hau lertzaldera, esan bezala ni adibidez Twitchen edo YouTubeen edukia sortzen dut. Gehiagotan, ala ere erran behar dut oso plataforma interesgarria iruditzen zaidala TikTok bereziki zuekin nerabeekin konektatzeko, ez? Azkenean hori biltzen zarete denak scroll egiten, ez? Eta iruditzen zait aukera oso polita ere euskarazko edukia sortzeko eta zabaltzeko, ez? Azkenean niri beste plataformetan ere euskaraz edukia sortzea natural egiten zait, eta oso ongi pasatzen dut, asko ikasten dut, adibidez YouTubeen hasi nintzenean bideoak editatzen, gidoiak prestatzen, ideiak pentsatzen, Twitchen hasi nintzenean zuzeneko bat nola ekoizten zenez, ze programa behar duzun, zen nolako kamera, soinua eta guzti hori, eta oraintxe bertan TikToken dantzatzen ez dut ikasi ze arritmikoa naiz, saiatzen naiz ere, eta hor sartu nahi baldin baduzue, nire profilan dantzaren bat ikusiko duzue, barreak onartuta daude, Eta, hori, nik frogatzeko, esperimentatzeko erabiltzen dut, eta bereziki, gauza garrantzitsuena. Edukia sortzen hasten zaretene. Momentutik izan, hau buruan. Garrantzitsuena ongi pasatzea da. Gerokoa. Ongi pasatzen baduzu eta edukia sortzen. Nahi duzun edukia sortzen baduzu, ongi pasatzen duzu, gero etortzen badira jarraitzaileak, ikustaldiak, erreproduzioak eta guzti hori. Baina, lehenengo gauza, ongi pasatu. Eta besteak errespetatu eta zuzeu errespetatu. Eta bukatzeko, beste euskal sortzaileak sostengatu. Hau da, komentatu, interaktuatu, eta inkluso duoak eta horrelakoak egin. Eta batek daki kolaborazioaren bat. Baina hori, animatu zaitezte ze edukia sortzen izan plataforma bat edo bestean, asko ikasiko duzue, eta azkenean komunikazioan jardu nahi baldin baduzu, edo mundu hau gustoko baldin baduzu, baliabide eta gaitasun ezberdinak garatuko dituzu. Eta hori da guztia, pixkat besteen desberdina, baina hortxe da Arkakusoren gomendioa. Ez dit inork eskatu, baina, musu bat, agur, saretan ikusiko dugu elkar, aio!